Y paralela 1, que vengo de vuelta en Hearts of Iron irurekin, Alemaniako zera esango dut, Alemaniako kampaina, vengo de vuelta, guztia doa, Italia, Frantzia irazten ari da, azkenengo aldean Holanda konkistatu genuen, eta orain uste dut Luxemburgo eta Belgia konkistatzeko momentua dela. Hau konkistatuta Frantzia ja kaudikatzea egingo dugu urrengo saioan, eta gero hortik Britania Handia. Behin Britania Handiare konkistatuta, ja asko zer errezago izango da Europatik mugitzea. Beraz, bagozen aurrera guzti honekin. Luxemburgo ez dauka tropa asko, baina hemendik mugituko gara onarte. Zera, paratxuteak ere egiten ari gaude. Jarri ditut tauek, no eskagula, ia gude egunerako edo estengarenean hobeto esan da Luxemburgorekin prestitugu, nolan Luxemburgo kenduko dugu erditik, zen eta Luxemburgo Frantziako satelite bat da, eta ofentsiba geltuko dugu, ez du merezi, ez du lako ezer lortuko, eta node hauek ialtzen diren, baina ez direnez helduko denboran, txiko dugu, haukanduko digute, baina gero aurrerako errekuperatuko dugu, lasai, behar ditut lopa batzuk, hauek, ona, hemen, hauek hemen, estela, eta dakidanez hori ezin da egin, ez dakiz zergatik paso bugeatuta dago zergatzeko bideo hori, hona etorriko zai, eta gero hemendik banatuko ditugu marinelak, boga marinela. A ber, Luxemburgo, hemengokin atakatu behar dugu ona, Luxemburgo hartzeko, produkzioa jaitsi da asko, zor primeran, aurrera. Ez dakit nori nengoen Brasil, Turkia eta Espainia nazionalista. Brasil, Turkia eta Espainia nazionalista. Igual baten bat gehiago, ala nola igual Japonia ikusten duzen ez nahiko ondo doa. Igual Arabia Saudi saiatuko gala Influence Nation. Selected. Nahiko gure aldera dago. Beraz primeran. Hori onda etorriko zaigu. Eta zer gertatzen den gerra guda zibilarekin. Nik pizkat variant, nik nire kontura pizkate jolaztu dut beste gero gorde dut nire kontura ez. Eta azkenean republikarrek irabazten zuten, baina, klaro, nordaki zer gertatzen den, orain ja varianteak sartu ditut eta ja horrek gerokoa eraldatzen du. Beraz, maitza ez da zergatik berdina izan behar, jaldu ditugu latlopak, zoik hemen mantendu, eta ez egin ezer. Hor mantentzen zaien bitartean, eta egingo duguna ere, abiezio hau, mogitu, ikusten duzuen ez, erako dugu hori, hauek ona ez, ona, hauek esan da, gero saiatuko gara hauek hau birkuperatzen. Eta ikusten duzunez betik Italia, Jugoslavia gure banda etorri zen, eta Jugoslaviarek laguntzarekin bat Frantzia matzakatzen dabil. Britania Handia behaltzen ditu hortik tropa batzuk, baina bueno, ea lortzen dugun Frantzia bertan bera egitea. Hauek heltzen diren, pizkat harina hori igual mogituko dut hau. Pizkat tropa guztiak pokatu arte. Half-Lost Defense, badakit. Baina, bueno, lasai egon gaitezen, ez da bezain primera.
Venga, aurrera. Ondo doa dena. Ondo doa beraz, ondo. Hor. Vale. Gaude jarri nuen ere, bueno, hauek egiteko gero bomba atomikoa, misiak eta bar, misiak mal baditugu jipoitzeko. Topo separation, vale, primera, beraz, teknologia, industria, ona, tasiko gara hor. O2, sure we have lost. Oh, shit. Sartzen ari dira hor, jotake, kabroi hauek. Hoi pitin bat dekote. Momentu zor mantenduko ditu. Lost. Aiba, dios. Eta unitate oso bat galdu dugu benetan. Ere basten goaz. Haiekin laguntzaren bat, ba, hau pizkate aurrera emango dugu. Eta hau birkuperatuko dugu, eta ona joko dugara. Gero. Vale, hemen ja gau bagaude, ez gaude guztiz. Vale, orain bai. Ba, Luxemburgoren kontra egingo dugu. Declare limited one, declaring war will unload overthrows to allow. Declare war. Vale, dago, ez dut uste beharko dugu, baina bueno. Ez dugu behar, baina inoen aliatuen laguntza. Al margen esaten den bezala. Eta olain italiarrak igazten doazte, hemen gustatzen nola doan hau, hemen ona mogituko ditugu. Bueno, lasai hongo gara, dugu laberez birkuperatzen. Luxemburgo oso errez matxakatzen da, ikusten duzuen ez da ezer Luxemburgo, baina bueno, holan nik egin noen varianten, baka egiten noa pizkat ikusteko nora edo zer gertatuko den, eta hemen sartzen zituen Amerikarrat lopak eta paso, osea ez, benetan ez da hori nahi. Beraz, zuzenean hau konkistatuko dut. Vale, bat, bi, eta iru generatzen dira, iru. Vale, primera. Ba, Belgikarekin iazteko momentua dugu. Hau konkistatuko dugu, bara hauek ona mogituko ditugu. Horren beste egongo dira, hemengo mandoak igual pizkatu urbilduko ditugu ere. Hau ona, eta bueno, hauek, ona hau. Jake hau konkistatuko dugula, hemen sartu genituen itxasondiak. Eta zer da, Jugoslavia, vale, energia bai, baina gurea da, oza, Jugoslavia gure aliatua da. Zer ondo da, hemen, ondo doa dena, ikusten duzuen ez kriston armadako, klaro, Jugoslavia gure alde egoterakoan, Italiak hemen gotlopak moitu izan ditu ona, eta gainera hauen laguntza jaso du, beraz, hostia, potente. Gero, hemen dabiltzate Italia menekoti milizia batzuk, baina bueno, zira holan oberenak, baina bueno, eta hemendik, pizkat, Italia hemendik pizkat jipoetzen dabil, baina hemendik Britania handia, haiei jipoetzen dabil. Bitartean Japonia hau konkistatu behar du hemendik Frantziarekin sartu ahal izateko, baina bueno. Ordoa gauza, hemen Holandaren zera, Battle of Luxemburgo, Holanda Luxemburgo, jagazten guaz, bau, irabazita dago. Eta hemendik igual ja, onuntz, botako ditugu batzuk, beste batzuk hemen utzi. Ez dut uste bez asko berko dugunek, baina bueno. Eta mazazpi.
dudanez. Gure aliatuen laguntza gutxenez presentzia egiteko, beldurtzeko, edo, ez dakit oso ondo, hemen mugitzen ari dira denak. Errarogotan, nor sartu da hemen? Frantzesak izan behar ziren, ez da? Ai, amatxo maitia. Larogei. Eurontzak beretik Papua, vale, Txuli, Ados, eta Luxemburgoren hartuko dugu eta haiek zera. Bai, guztiak momentuko dugu ben Luxemburgo hartuta. Txukorra gazteia da, bestera txukitxan behar dute, vale, Europa. Vale, eta beraz, orain Luxemburgorekin hitz egingo dugu. Bueno, heltzen denean haiek eguneko unera ja bantzakatuta daude, beraz, orain dozin momentutan haien mensajeru bat helduko zaizkigu, esan ez, errenditu egiten gara. Vale, hor. Primera. Arz esaten duten, Luxemburgokoek. Estero eta marrean gure tlopek egongo dira, eta, bueno, saiok, eta horrein Belgika next dem, create a puppet. Anexionatuko dugu. Vale, Luxemburgo anexionatu dugu, beraz hori ondo dago. Fabrika dute gainera, oza, bera, primera, pizkate konpondu beharra, baina, bueno. Eta orain Belgika, venga, Belgika ere pizkate errestasuna izango da. Ez ditugu aliatuak sartuko, ez dute nahi. Ez dut ikusten aran oso miarrezkoa. Bueno, claro, hauek ona, beste hauek iru, eta hauek ona. Venga. Eta Belgika ere, alanda ere, hemen behar nire koloniak ditu, baina, bueno, hemen ja pizkat aurrerago. Hemendik Portugal zer dabil, ez dabil ere egiten, ondo ez, baina, bueno, hemendik irabazten doa Italia, pizkanaka. Baina Belgika desegingo dugu. Ondo etorriko zaigula. Hau, ununtz momentuko dugu, burbil izateko, laguntza. Eta hau hartuta, igual hemen gotlopa pare bat ona momentuko ditugu. Iru. Hori izango ditugu horiek, arlon hartuko du, bueno, hemen gozon aldetxo bau. Gero, igual ona sartzen gara ja pizkat baten. Eta hemen mantenduko ditugu, eta gero ja ikusiko dugu nola edo nondik mugitzen garen. Have lost. Baka. Vale, mantenduta dugunean, recuperatuko dugu. Have lost. Oh, shit. Pizkat matxak ematen ari diguten nik bezik, baina, bueno, horren ez dakit nola egingo dugun, baina, bueno, pizkat Belgioa konkistatu ostean Frantziarekin ja sartzen garenean ja igual desbatzen dituzte tropak edo dena delakoa, beraz, lasai mantendu, lagunok, ikusten dut betik nola datozten, indartzu, potente, baina Belgika ere konkistatzea pizkat azkenean egingo guna da marginu flankeatu. Tamasei, eta mairu, ezakit nola dan produktibitatea, gure behitu menditugu jaia beste marinel batzuk ja prest, hori nahiko ondo daude ja da. Luxemburgo erditik kendu dugu ja, beste estatu bat, aliatuen aldekoa. Ez que esateko Luxemburgo izan da betidanik, edo ia betidanik, gaur egun ja estatu independienta da, baina ia betidanik izan da Frantziaren satelite bat,
have one, A2. Irabazi dugu. Vale, venga, primera, Belgika konkistatuko dugu. Eta honen arazo errepita pizkate, hau, San Margino lertzeko pizkate aldi berean joan behar dira hemengo lerro hau. Bestara Frantziak jipoituko dugu bastante. Côte d'Azur. Kuriosa iruditzen zaititz hau, Azur, agertza Frantzia iztegian, urdina frantzesez bleu delako eta ez Azur. Baina segurazki izen berezi bat da, edo zergatik, edo tipo baten izen berezia denez, hortik etorriko da, eta nik ez naiz inor, honetaz kesatzeko. Beraz, hor mantenduko da izen hori. Zertatzen jertik hau ez dute. Bale, guztan dut. Hauek hemen mantenduko ditugu. Hauek orain edo gero helduko dira. Zueko ona. Vale, Jafuan. Ongi. Irabazi dugu, hemen saiatzen ari dira zozer egiten. Ezin izango dute, hori da, primera. Gaude ia Amsterdam, Bruselesen, Amsterdam duela asko zarkatu dugula. Gaude ia Amsterdamen, hemen irabazten goaz. Topa gehiago sartu behar baditut, sartuko ditut, Frantzia, ez pentsa hemen holan geratuko naizela. Behar du nada sartuko dut irabazteko. Eta igual ez guztiak eraman. Horan batzuk mantenuko dira hor, prest behar bada edo zertarako, bida mosteko edo. Eta marinier batzuk, aterako ditugu. Marinierak independientoeki, ostia, nahiko potenteak dira. Topa, bueno, elitezko topak dira azken baten, beraz, jode, zera honak izan behar. Eta lau, A2. Bai, guk ere, zer. Norena da airea orain, Bueno, hau. Hor maten momentuz. Zueko ona. Ai ama, ze ondo doan hau. Momentuz ondo doa, eta hori kezkatu egiten da. Baina doaztenean gauzak. Kezkatzekoa da. Ez dela heltzen. Ez dela heltzen? Vale, ona. Bordoru batetan. Hau ondo doa, hauek aurrera, hortik pipipin. Naiz eta igual hau eta hamar edo beloi minututako we have one, A2. Vale, eta ona. Ojarriko sari eta ja, gero hemendik behar da, guztia, rekonkistatzen hasiko gara. Itara bitartean ondo doa, nahiko ondo egia esateko. Ondo doa, martxan doa. Zenbat ordu, eta bost. Hau, perfecto, dabil. Gara ez ditugun bitartean, hor mantenduko ditugu. Ona. Hauekin bat. Bizionaka duitu, Belgika dena Belgika, ez da bat ere zaila konkistatzea. Zagatik, bueno, hausen bizkat ere, bueno, Hitler Polonia nazionatu usten hemendik hasi zen, Frantzia bereganatzeko. Eta gero ja, hortik utxora mantendu zen, ez zuen askoz ere gehiago egin. Zaiatu zen, bueno, Ipar Afrika, eta zaiatu zen hemen Rusiara Moskura heltzen, baina ez zuen lortu. Beraz, hori. Beraz, hori. Neko 56, irabazten goaz gu da hori, primeran.
We have lost? Non. Benetan? Benetan? Zera, daude barruraino sartzen, benetan? Hau ezin dut onartu. Zindet hau onartu. Bale, onaltzen direnean, ezke Britaniarrak etorri dira gainera. Onaltzen direnean hauekin plus, eta bat onamo dituko dugu. Gero, hauekin ona, eta... ez dakit nola egin. Tek nahiko txarto goaz. Holan. Hor. Paka. Eta, pedeko beste mariner unitate batzuk iaia amaitzeko zorian. Sartira. Encontraré gehiago. Hauetako tlopak ditut ez naiz konturatu benetan. Jo, baina ez daukat manpowera, ez daukat. Ezin dut traduzitu. Ez dakot hemen soldaduzka bere arraren zera daukat. Horrela egiten dute. Tratea. Hor. Bale, hor mantuko da. Eta Belgika jausten da. Diege. Holan egingo dut, holan moztuko diogu. Eta hau guztiekin. Hasi dugu. Zuzenean. Yeah. Naiz eta bat egon, ostia, fortaleza holan egotea. Hau izango, logistic bombi. Runaway cratering. More airfields have done. Priority will be given to high-value targets and protection. Hori da. Zeratik ez nagusten. Igual... hau ez, hemen, igual... Gabe pizkat ikututa dagoelako. Zer lortzen dugun, bombarda estrategiko horrekin. Eta haueko nalduko dira. Eta aldu bezain pronto. Hauen kontra, hauek laguntza behar dutelako. Ondo doa. Ona. Bale, orduan, hauekin, orain hemen. Niko irara eta zazpian irabazten. Zeratik dago bakarrik bat. Abon, A2. Vale. Hor mantendu. Hemen irabazi du, hemen irabazten gaude, hemen nahiko berdinduta dabil gauza. Irabazten goaz pitin bat, nahiz eta haiek izan gure kontra. Jafuon, A2, bale, orain zuekona. Eskate, hor txokea ondo izateko. Eta nahiko
berdin duta da, hemen justo bat abisten kontra Wills, eta hemen zeo ze lortu dugu, bombardeo estrategikoa ez du ez ere egin, ezta? Omen airfresh in our Takata, logistic bombing, structure and supply dooms. Priority will be given to high value saiatuko gara hau. Saiatuko gara, dago bat matxakatzen dituena defentsak. Bereziki, bueno, ezak zein den ez dut, badakizunez ez dut oso ondo kontrolatzen joka, baina bueno. Eta kokistonekin, igual fiskal gehiago egon gara eta moztuko dut. Eta itxuliko gara horrengo egunean, Belgika behin konkistatuta. Ez egu asko falta, baina bueno, pitxinka. Beste marina unitate bat. Bueno, beste, baina bueno, mendik emango ditugu. Tamar. Jafuon, primera. Jafuon, primera. Konaltzen dira. Zuek hemen, lagundu zazu, ez dela matxagatuta, bastiz matxagatuta. Tu hau, hau matxagatzen du, baina defentsak ez. Lagundu hauei. Ondo, primero, guztiok ez egin aurrera. Geratu. Zuek hemen geldi, eta zuek hemen geldi. Listo, zentsuri gabeko gudak ez ditu. Itxoin, irabazten gindua zen. Kaka. Ya sabes. Irabazten gindua zen hemen, ze pena, ez nez konturatu horretaz. Jafuon, gurtu, vale, primera, ez, guztiok ez. Hau ona, eta hau ja, horan berrekuperatuko dugu. Hau bera igual, onden kontra egingo diogu. Eltzen bagara denbora, garaian. Hau. Vale, zuk. Hona etorri. Venga, ukaldugula. Vale, igual hemen ikusten joango gara eta urrengo saioan ja, bueno, ikusten duzunez Belgika konkistatuta dago, Frantziarekin sartuko gara, paregat saio izango dira Frantzia segurazki. Italia horra bat irabazten dua Frantziari, nahiko min egiten ari du. Eta hori eskintzen da, benetan eskintzen dela. Ez da asko falta Belgika konkistatzen amaitzeko. Eta meretzi. Eta, bueno, honekin pixkanaka agur esateko garaia. Eta urrengo saioan Belgika konkistatzen amaitu ostean itzuliko gara. Urrengo arte lagunok, aio!